bagoaz. ¡Qué música clase el agua! Hiru hilabete buru belarri diska konposatzen eta grabatzen, ez? Eta gero nahasketak eta egin ditugu Lorenzo Records estudioan, beste baserri batean, osea, mendi. Gortu genuen lana pizka lasai da zen genuen, ez? Gara, bosgarren diska eta hobeago pizka lasaiago ateratia, baina ondo, ez? Eta gustora geratzea. Alde batetik, nahi genuen pizka betiko lik aurreratu, ez? Mundua aurreratzen dago, gure musikan mailan aurrerapen bat eman behar dugu, eta estalde bene izan dugu gure sustraiak ez utzi alde batean, eta pizka bueltatu gure hasiera da, eta pizka punku mailan edo hardcore edo musika kainero mailan hor landu dugu berai kaina, ez, eta azkenean berai ikusten da, ez. Komentan entzan bai animaten bazan bera koro bat edo zozer bera sartzeko, ez. Pizkat hori rolua emateko, ez, andra bat, gehuaz, tetea kantatzera, ez. Bueno, azkenean animazan etorri zan, nahiko ondo. Belaunaldi desberdinetako laguntzaileak izan dituzte, bai helduak eta umeak ere bai, ez?
Euskal Herrian euskaraz kantua, beraiek Euskal Herrian euskarazekoak eskatu ziguten egitea abesti bat, beraien 20. urte urrena da bat da. Eta abesti honetan, kriston kaina daka, oso alaia da, eta nahi izan genuen, rollo herrikoia sartu dola eta popularra, generazio ezberdinakin, bai Niguten ama, gero loba txikia ere. Euskal Herrian ordenadorean erabiltzeko CD-ROM pista sartu dute, eta bertan, itxasontzienetan grabatutako bideoklip bat ikusi daiteke. Zer dala eta ez dala, ai, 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 ai. Gume gaiztua. Hartza. Ez, hartza ez da ba. Batzetan, guazen.
berdin zait. Artea, geografia, zientzia, ekonomia, literatura. Unibertso bat.